Kaixo, Nekane naiz eta gaur Euskaltelen Wi-Fi mesen berri ematera nator. Wi-Fi seinalea ondo iristen ez den etxeko txokoetako estaldura arazoen irtenbidea da. Funtzean, amplifikadore adimenduak dira, eta hiei esker estaldura osoa eta abiadura handiagoa lortuko dituzu zure etxeko txoko guztietan. Etxeak asko daude, eta Wi-Fi seinaleari eragiten dioten egoerak ere bai. Adibidez, zure etxeak oso korridore luzea badu, edo routerraren eta gailuen artean distantzia handia badago, edo sukaldean konektatzen bazara, arazoak izan ditzakezu seinalea iristeko. Wi-Fia txoko guztietara iristen ez den etxe horietan, Euskaltelen Wi-Fi mes da soluzio perfektua. Wi-Fi mes amplifikadore adimendun bakoitzaren barruan, 4 antena daude, zure Wi-Fi seinalea 4 aldiz handitzen dutenak. Seinalearen irismena eta abiadura hobetuko direlako nabarituko duzu. Oso erraz instalatzen da. Aukeratu bi Wi-Fi mesetako bat eta konektatu routerrera kable honen bidez. Ondoren, konektatu argindarrera. Hemendik aurrera, Wi-Fi mes hau nagusia izango da. Begira iezaiozu argiari, eta itxaron minutu batzuk berde jarri arte. Lehen Wi-Fi mesa martxan jarri ondoren, bigarrenarekin parekatu behar duzu. Horrek egingo baitu Wi-Fi supersare bat. Parekatzeko, bigarren Wi-Fi mesera konektatu behar duzu sare elektrikora. Konektatu ondoren, sakatu bi Wi-Fi mesen botoia 5 segunduz. Itxaron pare bat minutu eta ikusiko duzu bigarren Wi-Fi mesaren argia urdindu egingo dela. Horrek esan nahi du, bi amplifikadore adimendunak parekatu direla eta erabiltzeko prest daudela. Gogoratu Wi-Fi mes nagusia routerratik gertu utzi behar duzula beti. Instalatzen amaitzeko, bigarren Wi-Fi mesa non jarri aukeratu besterik ez duzu. Altuera ertainera jartzea gomendatzen dizugu. Zure etxearen erdigunean, Wi-Fi mes nagusiaren eta Wi-Fi seinalea hobetu nahi duzun gelaren artean. Adibidez, korridore batean. Zure gailu guztiak zure Wi-Fi mes sare berrira konektatzeko, Wi-Fi mes nagusiaren azpian aurkituko dituzun erabiltzailea eta pasahitza sartu behar dituzu. Hemendik aurrera, gailuak automatikoki konektatuko dira aurkitzen duten Wi-Fi indartsuenera. Bada garaia Wi-Fi mes amplifikadore adimendunen abantailak gogoratzeko. Ikusi duzu zerraz instalatzen den. Zure Wi-Fi seinalea biderkatzen du. Abiadura handitzen, egon daiteken lag edo atzerapena murrizten, eta hori ez da dena. Euskaltelen aplikazioaren bidez, Wi-Fi mes sarea kudeatuko duzu. Berrezarri, pasahitza aldatu, konektatutako gailuak ikusi, haietako bat blokeatu. Eta garrantzitsuena, diagnostiko automatiko bat egin dezakezu. Sarean egon daitezken arazoak detektatu eta berehala konpontzeko. Abiadura test berri bat egitera animatzen zaitut, lehen konexio arazoak zenituen gelatik. Horretarako, interneteko edozein abiadura neurgailu erabil dezakezu. Ikusten duzunez, abantailak besterik ez du, eta oso erraz instalatzen da. Ez itxaron gehiago, eta hasi Euskaltelen Wi-Fi mes esperientziaz gozatzen. Hurrengo tutorialera arte!